Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak 2018an hasitako mobilizazio jendetsu eta etengabetan aktiboki parte hartzen hasi zenetik. Zalantzarik gabe, milaka eta milaka pentsiodunek kalean aktiboki parte hartzeak baldintzatu egiten ditu gobernuek pentsioen sistema publikoaren etorkizunari buruz hartutako erabakiak. Urte askotan lortu dugu 2013ko pentsioen erreformaren funtsezko bi neurriak indarrik gabe geratzea. Pentsioen balorazio indizea aplikatzeari utzi bizitzaion. Jasangarritasun faktoria indarrean sartzea atzeratu zen. Terrorismo es, no llegó a fin de mes. Reforma de pensión, derogación. Baina egun honetan, ezin izango dugu ospatu gaur egun estatuko gobernua osatzen duen alderdien promesa. Onartu berri den pensioen erreformak ere, ez ditu 2011ko erreformako pensioen murrizketak indargabetzen. Gure erosteko ahalmena 103%-a baino gehiago murriztu du. Soilik 2021ean. Gutxieneko pentsio miserableak ere genero arrakala betikotzen ditu eta murrizketa gehiago jasatzen ditu. Gobernuari eta horren eskuarri diren alderdi eskatzen diegu. 2011, 2013 eta 2021 pentsioen erreforman alderdi atzerakoiak behingoz indargabetu behar dira. 1.800 euroko gutxieneko pentsioa. 2021ko ordainketak KPI errealaren igoera aplikatzea eta pentsioi KPI-arekin balio handitzea. 2011ko erreformaren aurretik egiten zen bezala. PP-ren lan erreforma hauetan indargabetzea. Lan gutxieneko soldata 1.200 eurokoa jada. Euskal Erkidegoa eta Nafarroko gobernori gutxieneko pensioa 1.800 euroraino osatzeko eta gure aldarrikapena babesteko eskatzen diegu. Gobierne quien gobierne, las pensiones se defiende. Gobierne quien gobierne.